Kaixo, Gipuzkoako foru aldunditik gauzak erraztu nahi dizkizugu, urratxez urratx erakutsiko dizugu errenta aitorpena online nola egin. Goazen. Sartu esteka honetan, zergabidea.gipuzkoa.eus. Lasai idatzi, itxarongo dut. Lehenik eta behin, sartu zure gakoa. Ez daukazu? Ez da ezer gertatzen. Sakatu bak aukera eta modu errazean jaso ezazu gaur bertan zure posta elektronikoan. Egin klik lehenengo aukeran, nan, aiz edo pasaportea. Gero, sartu zure nana eta zure pasahitza. Orain, hainbat kuadro ikusiko dituzun orrialde batera iritsiko zara. Sakatu aitorpen zirriborroak, 109 eredua, errenta aitorpenaren eredua da. Lortu duzu? Aurrera! Hemendik aurrera, dena berdez dago. Ikusten duzu? Horrek esan nahi du, egiten duzuna pribatua dela. Inork ezin du ikusi, oraindik ez duzu ezer aurkeztu. Egin klik aitorpen berria botoi berdean. Oinarrizko datuen aukeraketa jartzen duen pantaila batean egongo zara. Eredua zerrendan, 109 eredua jarri beharko duzu. Aitortzailea zerrendan, aitorpena norentzat den jarri beharko duzu. Orain beldurrik gabe, sakatu sortu. Ondo egina, lehenengo pantaila garrantzitsura iritsi zara. Bertan, aitorpena nolabetea aukeratuko duzu. Bideo hau ikusten ari bazara, zure etxean autolikidazio proposamena jaso duzulako da eta zerbait aldatu edo gehitu behar dela uste duzulako. Gogoratu, proposamenean bertan duzu modurik errazena zuzenean onartzeko edo haren emaitza aldatzeko, etxe bizitzak edo lokalak errentan emateagatik lortutako etekinak edo dohaintzengatik, ohiko etxe bizitza alokatzeagatik aplikatutako kenkariak aldatuz edo kuota sindikalagatik. Bestelako aldaketak dituzu? Nahiago alduzu hemen jarraitu? Orduan, sakatu 4. aukera. Autolikidazio proposamena jaitsiz eta sakatu ados. Aitorpen zirriborroaren laburpenaren pantailan zaude. Ikono gorriren bat ikusten baduzu, informazioa osatu gabe dagoelako da. Bertan klik egin eta osatu dezazun puntu zehatzera eramango zaitu. Aldaketak egiteko unea da. Guk gure kasuan lanaren etekin berri bat sartu nahi dugu. Konturatu gara, lan egin nuen enpresetako baten datuak falta direla. Sakatu gehitu aukeran, sartu datuak, eta gorde. Datuak gehituta daude, ikusten dituzu? Itzuli laburpenera. Har ezazu zure denbora dena okei dagoela berri ikusteko. Pantaila honetan nahi duzun denbora guztia egon zaitezke. Ez da ezabatuko. Eta bihar jarraitu nahi baduzu, dena hor egongo da. Ikusiko duzunez behan argi eta garbi familia unitaterako aukerarik onena zein den adierazten dizun mezu bat agertuko da. Gure kasuan, ez dugu aukera hori familia unitatean ez baitago kide gehiago. Eta nola aurkeztu esaten dizun beste mezu bat. Ikusten dituzu aurkezpenerako datuak? Egin klik. Zure aitorpena ogasunera bidaltzea baino ez da geratzen. Sakatu aurkeztu botoia goian eskuinaldean. Pantaila hau azkena da aurkezpenaren aurretik. Sakatu urrengoa.
Ikusiko duzunez, pantaila bateko hartarazten dizu orain bai egoitza elektronikoan sartuko zarela eta aitorpenaren aurkezpenarekin hasten zarela. Eta dena urdina bihurtuko da. Ia baduzu, eman bidali aukerari. Lortu duzu, aurkeztu duzu jada zure deklarazioa. Aitorpenaren egiaztagiria eduki nahi baduzu, klikatu, igorpenaren frogagiria ikusi. Uste baino errazagoa izan da, ezta? Posten gaitu zuri laguntzeak. Gogoan izan, uztailaren 29 arteko epea duzula aitorpena aurkezteko. Eskerrik asko. Gipuzkoako Foru Aldundia.